Garridoren jaurtiketa, gero gauza bera egin du Diego Torresek, kanpora zuzenean, falta eskatzen ari da, baina ateko sakea da. Azkeneko jokaldi honek argite garbi erakusten duena da Barakaldok askar jokatzen nahi duela. Bere arazoak gehiago dira, beste talde antolatzen danean, defensako lanean, orduan zailtasuna handia ditu areara, kasu honetan Alavezen areara iristeko, eta nahiago du luzeago eta askar jokatu, ez? Azkeneko korne horretan ikusi dugu mesela, alderantziz Alavezen ikusten dut pazientzi puntua gehiago izango duela. Oskar Martinezek ikutu du Genirentzat, honek erdira, ez da baloi txarra, Casares, lehenago iritsi da Jonander Serantes, atezainak baloi hartu eta azkar atera du. Vázquezekin jokatuz, Vázquezek beste aldera Diego Torres, bularrez jetxi, Ian Uranga du eskubian, berarentza da baloia, berriz ere Diego Torres eman dio, ea zer egiten duen, indartsu sartu da hor Jon Moya, baloia kanpora bota du, albotik aterako du Alfonso del Barrioren taldeak, Ian Urangak, Alavesetik irtendako jokalariak. Jarri du baloia jokuan berriz ere Ian Urangarentzat. Eta berriro alboko sakea Jon Moyak kanpora botata. Alare bi kasuetan oso indartsu sartu da. Egia da baloira joan dela. Baloia irabazten du horre ondo irabazten du baloia. Azkenean zelaia proposa hortarako dago. Egin behar dana neurtzen jakin. Oso jokaldi ona, erdiraketa. Azkenean Salcedok urrundu du. Baina legin ona Julen Goñik egin duena. Orain Barakaldoko batek Natxok bota galdu du. Goian geratu da, berriz ere bere lekuan ipini du, atzera egin. Baloi Alavesentzat berehala galdu dute Gasteiztarrek. Joseba Ariñok atezainari eman dio. Bost fitxaketa egin ditu neguan, Barakaldok hauetatik 3, 11koan dira. Vázquez, Koeman eta Orlando 3ak 11koan. Fitxaketa hortarako izaten dira. Libano Olkian, bai. Azkenean beharrak agindutako fitxaketa dira. Bai. Zerbait beharrak edo zerbait desberdina. Ez, ikusita ezin ziola etekina atera taldean zegoenari aldaketa batzuk egin, ez? Beti pentsatuz hobera jongo dela dena. Gertatzen den asko kostatzen ari zaiola, ez? Zuk komentatu duzu, ez? Hasierako bideo horretan, ez? 8 partidu irabazi gabe. Ez du, Alfonso del Barriok ez du irabazi oraindik. Eta hor garbi dago arazoa dago. Bat izan liteke joko arazoa, izan liteke igual taldeak esinean da, eta bestea izan liteke, azkeneko 3 partidua berdindu dituzte, ez? Eta beti hor egon dira partiduan dagoen talde bat, etorriko zaio garaipena pixka lehena o pixka beranduago, Eta ez da, balen komentatu duzuna, gol gutxi hartzen duen talde bat, gol gutxi hartzen duen talde bat beti goten da partidua. Gertatzen da, beti alde batera erortzen da, eta beti alde batera erortzen da, azkenean konfiantza galtzen duzu, eta benetan oso saila egiten da hori aurrera ematea, espero ezagun jarraitzea taldeak horrela, defensako lana egiten, da goian, golak iristea. O ez dakit, aziertu puntu hori, ez? Zuk esandakoaren aritik joanan, aste honetan atera da Bizkaiko agerkarietan, egunkari batzuetan eta baita interneten bertan ere, 39 puntu daude gaurko partidu honekin jokoan eta Barakaldok salbatzeko 23, 26 beharko lituzke. Eta badirudi, orain arteko lana ikusita, Eibarren debut egin zuenetik jada Bizpe 3 hilabete igaro direla kontuan hartuta, nahikoa maldangora jarri zaiela 40 puntu poltsikoratzeko helburu ere. Bai, horiek datuak... Jokoz kanpo. Horiek datuak ondo daude eta erabili behar dira eta inok ez dakit zenbat puntu behar izango dituen, ez? Hemen gauza bat argi dagoena, ez? Zenbat puntu behar ditu momentu honetan posto egitatik ateratzeko. 21 puntu dauzka. 17garrenak 25. Eta 25. Sportinek. Bizka bat hori da, ez? Baina lehen aipatu dut, 11garrena, sailkapeneko 11garrena gimnastika da, 35 puntu ditu, 12garrena Oviedo, 26. Beraz, 9 puntuko aldea dago, 11 eta 12 postuen artean, baina Oviedok 26, 12garrenak, Barakaldok 21.
26 punturekin Oviedo, Kaudal, Zamora, Leonesa eta Lamuela daude. Sporting 25ekin eta gero azkenak Peñaspor, Guijuelo eta Barakaldo. Azkenean 8 talde daude hor sartuta, ez? Ja, Oviedotik gora zuloa dago ja, eta zulo hori ja hau ez dute beteko. Eta iruditzen zait hor liga dagoela momentu honetan. Bederatziko liga hori, eta bederatziko liga horretan, zuzoaz momentu honetan 5 puntu horretik, ez? Eta bueno, hori behar da. Nik uste dut irakurketa hori egin behar dela, ez? Ez dela egin behar ez, puntu behar ditun, eta bar. Horri begiratu behar. Zuk aurko partida bukatu eta ber nuntza denik. Hori da, garrantzitu denik. Debuta Alfonso del Barrio, Josobak esan bezala Ibarren Ipuruan egin zuen, 2 eta 1 galdu zuen. Orduan Eibar liderra zan gainera, beraz han galtzea normaltzat hartu dezakegu. Gero etxean Palentziarekin berdindu egin zuen, etxean zuzenean ikusi genuen neurketan 1 eta 2 galdu zuen Mirandesen aurka. Eta hortik aurrera azken 5 partidetan 4 berdindu eta 1 galdu. Eta galdutakoa Oviedoren aurka 1 eta 1. Besterik ez. Juanan, partidan beti sartuta egoten da, bestean zehar Alfonso del Barriorekin izan gara eta horitxe esaten zuen, berak nola bizi izan dituen azken partida hauek eta partida guztietan zerbait. Egun batean berdinketaren gola 82. minutuan jaso zuten. Beste batean horrelako detailetxo horiek, ez? Hori aldatuta eta puntuetan alde handia da. Bost berdinketa azkenean da 2 garaipen baino gutxiago. Bai, askotan hori dago da 3 galtzea eta 2 irabaztea. Bai, hori da. 5 berdintzea baino, ez? Eta bai, eskat hori begiratu behartzaio. Iruditzen zaite partiduan egote horrek taldeari konfiantza puntu bat eman behar diola, ez? Gertatzen dena da, lehen komentatu duguna da, ez? Zergatik irortzen da beti bestaldea, igual hor besteak beti kalidade puntua gehiago izango duelako zu baino. Kasualidade beti ez da izango. Ez da izaten. Naiz eta gertu egon, Bai. Nachoren baloia, pasea, aukera izan dezake atezaina irten da, Montero kanpora bota du. Albotik aterako du Barakaldok. Julen Goñi jarri du baloia jokuan, Ian Urangari emanez. Urangaren erdiraketa, erremate saiakera azkenean baloia Monterorentzat. Atezainak hartu du. Eta luze atera, luze eta gaizki, Garridok moztu du zelai erdian, gauza bera egin du beste aldean Ander Alainak. Gero Vázquezek baloia gora, zaila izango da baloi horretara iristea. Ez da iritsi gutxigatik Julen Goñi ateko sakia berriz ere Barakaldoren alde. Azken 2 partidak, guk eskainitakoak, utxean amaitu dira, Juanan. Gaur ez, espero dezagun. Joseba. Espero. Izan genuen gol askoko bolada, Alaxe da, gaizki oitu ginen. Mendizorrotzan ere 4 eta 1 ikusi genuen orain 3 aste, baina azkenekoak nahiko sikate idorte handi xamarrean barneratuak izan dira. Eta bueno, nik uste ikuslegoak ere nahi duela golen bat ikusi bigarren B maila honetako jardunaldi honetan. Zaletuak esan dezagun isildu gabe ari direla etengabe, eta entrenatzaileak Alfonso del Barrio ez da eseri apenas, Miguel Ángel Tome berez baino lasaixiago dabil. Ikusiko dugu 90 minutuak iritsi bitarte nola amaitzen duen Alaveseko entrenatzailea. Lasai esan duzu eta hortxe altxatu da, keinuga. Entzun digu. Bai. Nacho baloiarekin, Barakaldo eraso antolatu nahian, baloia gora, Koeman ez da iritsiko, abantai guztia zuen hor Mozillok, eta atzelariak buruz Monterori, atezainari eman dio. Igor Cuesta. Ander Alaina ertian baloi eske, azkenean Cuestak gora bota du. Salcedoren kontrolona, Vázquez gurutzatu da, eta azkenean baloia atezainarentzat, Jonanderrentzat. Indartxu gora, Koemanen bila, eta erasoan egindako falta adierazi du Ignacio Hermosilla Alaina, epaile Errioxarrak. Casares, Vázquez bere aurrean, keinu bat, beste bat, areara iritsi da, arean sartu da, ondo itxidio bidea atzelariak. Ondo atera du baloia Barakaldok, gero luze jokatu du Koemanentzat. Ondo itxidio baloiari, bueltardi eman, baloia beste aldera, Ian Uranga, jisten duen. Ondo kontrolatu du, Julen Girekin jokatuz. Honi
Jon Moiak kendu dio.